Gabon jaun Andreok, Japonia bigarren mundu gerra ezkeroztik bizi duen krisi larriena pairatzen ari da, eta gainera dagoeneko mundu mailan eragina izaten ari dena. Lehen arreta eta ikusi dugun leherketa horren arabera segurtasun nuklearrean dago kokatua, istripu hauen nolakotasunak izango baitu zeharoko eta erabateko garrantzia gertuko eta baita datozen urteko etorkizunean ere. Japoniak laguntza eskatu dio energia atomikoaren erakundeari bizi duen egoera honetan eta hondamendi honetan adituak bidali deitzaten, eta gainerakoan egunerokora ezin itzulita dator Japonia, bertako hainbat enpresa garrantzitsutako produkzioa etenda dago, Sony, Honda, Mitsubishi, Mazdak eguneroko zaizkigun enpresa handi horiek guztiak beraien produkzioa etenda dute. Eta hortiz aparte lehentxako esaten nizuena, bertan gertatutakoa eragina izaten ari dela mundu guztian. Merkelek bertan behera utzi du zentral nuklearren bizia luzatzeko egitasmoa aldi baterako behintzat, eta bai Suitzak eta bai Austriak eta baita beste zenbait herrialdek ere hainbat neurri eskatu dituzte beraienak berbegiratzeko eta hainbat epe luzatzen ari dira. Espainian Elena Salgado izan da bakanetakoa esan duena, honek ez duela zertan eragina izan behar eztabaida nuklearrean. Xabier Arzalluz, Gabon. Gabon. Asko eskertzen dizut etorri izana. Nola? Asko eskertzen ditu dela etorri izana. Zuri eskertzen dizut nik, espaldian ez nahi zingura hoetan ibili. Izugarria Japonian gertatzen ari dena. Izugarria. Ni akordatzen nahi hemen eukigen duen Lemoniz buruz. Atomoren kontra zeudenak ateratzen zuten baita lurrikera arazoa. Eta esaten nuen, lurrikerarik ez dago hemen, hau ez da leku lurrikera asko egoten Pirineoan pixkat, baina hemen ez da hola bintzekinen da ikusi. Iruditzen zaizu edozein kasutan ikutzen ari dela debate nuklearra gertatzen ari denaren arabera? Nik uste dut debate nuklearra izango dara Europa guztien, honen ondoren. Antinuklear asko dago, gazte jendea eta berdeak eta horiek, duderik gabe hemen bere laguntza bat ekiko dute. Edozein kasutan debatea beti da egokia, ez da edozein gauza, edozein egitasmo martxan jartzeko. Errespetuz gainera. Bestela, debateak gauza bat dauka txarra. Bakoitza bereari entzuten diola. Ez badiozu entzuten besteari ere, errespetuz, ez du zertako balio. Urrutik hasi gara eta urrutik jarraituko dugu tarte batean, izan ere herrialde arabiarretan bizitzen ari diren aldaketak direla eta azken egun hauetan pixka bat Gaddafi aztuta daukagu, Japoniak eraman digulako harreta, baina nola ikusten ari zera aldaketa olde hau eta zakit Gaddafiren gogortasuna? Oso ondo zijoan, eta Gaddafik atera ditu bere mercenarioak, atera ditu bere abioiak eta dauzkan materiala bestik ez dauketen, eta aurrera dijoa. Nik uste dut Gaddafi dana gaizki amaituko duela. Nola eta zenbat denboran, baina orain Liga Arabe berak eskatu du espazio aereo gordetzeko eta autori nik zerbait egin dutela askenian. Gaddafiri abioiak entzen badizkiozu bere jendearen aurka estetuzte egiteko gauza hundirik ikiko duenik. Nola iruditzen da izaizu ari dela Europa erantzuten herrialde hauen gora bera hauen aurrean? Europan erantzunak beti epelak izaten dire. Beste arazo egon dira. Eta Europak eta Alemanak lehenengo begiratzen dira beren interesa. Eta gero zer egin behar da etika eta gauza horiek. Gehienetan irabazten du konbenientziak etika baino. Europa hori da. Amerika ere bai, Eta horrela badauka... Espainia ez du itxeik egingo. Espainia aldrebesa da. Irudi badaukazule Espainia zitzegiteko gogoa. Salgado egin du. Hori, zain nazioan principioa en desolación, no hacer mudanza, esan du. Gauzeko den bitartean, eta besteak hasi dire, martxan, eta alemanak esate baterak, hemen esan desu moduan. Baina, nik ez behin ere fundamentu askorik ikusi Espainian kontu honetan. Eta orain ere, ez da batez ere Cristobal edo ez, industriako ministroa, Sebastián bada, kompetentzia badauka,
galduta gaude. Sebastianen okurrentziak ja famatuak dira. Beraz, energia aurrezteko hartu ditu neurri horiek eta ez zaizkizu... Lehenengo jambo milagin, oin, dabil gurpilekin ere, inoz da gize gurpil, gaina uste dolako gurpilik ez dagoela, hemen merkatuan. Badirudi ez direla oraindik egin berak esan zuen moduko gurpilak A kalifikazioa edukiko duten horiek, etorriko dira, egingo dira, baina momentuan merkatuan ez daude, eta horrek zer esana sortu du, ezta? Bai. Aizuzat, gatozen Euskal Herrira. Euskal Herriko politika gintzan ardatz bilakatu da azken egun luzeetan dagoeneko sortu alderdiaren sorrera eta bere estatutuak eta legeztatua izango den, eta nola ikusten ari zera? Bueno, eksunik lehenengo esango nukena da. Rubalkabak eta horiek dauzkate berezkoetan Espaini guztiko periodikoak eta telebistak hauken dut, baina kentu itzu hemengo periodiko bat, pare bat, eta dana berezkoetan dago. Eta orduan behak debatea horiek sartzen dute. Eta gu beti urtea erantzuten horiei. Eta nahi txat gustatzen erantzutea. Nahi txat hemen beste arazo bat dago aurretik. Eta arazo hori da, azken batean, azizana, igorretzen denboran. Eusko Parlamentuan, igorretzeri botu ematen zioten Arnaldok eta horiek antzeudenia. Orduan sortu zain zuazko arazoa Madriden, da gauzak hortik datoz. Madriden ez zuten bainare pentsatzen, ez da hortan zebiltzenak ere, HBTP behin ere elkartu zeikienik, zertan. Eta hor elkartzen hasi ziren. Eta eskerrak Arnaldo, eta kuadriliari, botu ematen ari zian Ibartxeri, eta gauzak, eta hor, Madriden pentsatzen da, noraino gatoz hemen. Hauek egunen batian hola badijo este, Eusko Parlamentuan egingo dute autodeterminazio movimentu bat, eta orduan zer egiten dugu, tankiak bi aldoa zer, konstituzioak zoten duen moduen. Eta orduan, topatu zuten lege bidea, eta legea sobre la marcha aldatu zuten. Bueno, dalako partidoen lege hori atera zuten, eta ni akortzen naiz orduan, ni MB-ko lehendakarian nintzen. Eta gutxienez hiru prentzaurreko eman nituen, eta nik gaur hauei bier goi. Eta kontra egon ginen beti, igual gehiago egon behar genduen kontra. Baina, bueno, bintzat, beti kontra egon ginen. Eta nola etorri dan gero, hauek politiketik kanporateatzen. Zue pentsatzen zu, ni neu, beste askokin, 14 urte luze egon ginen Agurianeako mailan, alderdi guztiak, antzauden 2 puntu idatzitan da. Bat etaren buruz, etari esaten zitzaion, arma guzteko, eta autorita. HBri esaten zitzaion, beste egin batera, tortzeko parlamentura, ez ziren, tortzen Euskal Parlamentura. Joaten ziren Europara, baina ez Eusko Parlamentura. Eta esaten zitzaien, idatzita dago. Mesedez etortzeko, Euskal Herrian idea guztiak zeukatela lekua, eta independentzia nahi zutenak ere bai, eta haute hori. Nagoratzen garaiko txeak erantzun zion behin jauregi. Bai, independentzia itxe egiteko bai, baina lortzeko ez. Eta, bueno, hola gunden. Eta hori ikusten duzu, etortzea nahi izan dutenean, kanpora botatzen dituzte. Eta gaina esaten dute, HB eta berdinak direla, eta ez da orduko analizia. Garzonek ateratako kontua da. Horregatik esaten dizbek, ematen dute bide bat eta guk, bide horri erantzuten egon behar dugu, eta ez da hola. Hemen gauza da, garbi, horiek, nahi ez duten gauza bat da, abertzale guztiak, Euskadiko Parlamentuan, gehiengo aukitzea. Hori gehiengo badauka, bildurra daukate. Zentzu hortan, iruditzen zaizu zuri tresna egoki bat izan daitekela Gernikako akordioak planteatzen duna, horregatik irakurri dizut? Nik uste bide hona dala. Bai, bide hona dala. Baina, klaro, naiz Gernikare beste leku batean zerbait esan, naiz atxebek nahi dutena esan, ez dute egoki ikusten, ez dute ontzat hartzen. Segi egiten dute, eta esango Munila Donostiko obispo famatuak esan du, barkatzeko damu auki behar dela. Doktrina kristianakin datoz politikara. Damutuen behar dela eta holako gauze. Eta gero eta gehiago egiten badute, nahiko hitz egin dute garbi. Gero eta orduan kondizio bestiak bintzen dituzte.
Ez dute nahi, momentu honetan. Ez dute nahi. HB-koak parlamentoan egotia. Hori nik garbi ikusten. Noiz nahiko duten? Ez dakit. Beraz, ez dezu uste orain legeztatuko dituztenik? Berak? Sortu orain legeztatuko dutenik ez dezu uste? Hola badabiltz ez. Orain, badakizu hemen oso horiek egingo dute bere konvenientzira. Rubalkabak bat ez egingo bere konvenientzira. Lehen egin zuten bezala. Orkatzen ze, azkeneko hauteskunde municipaletan, leku batzuetan utzi zieten aurkezten, da bestietan ez. Da hor jokoan zegoen PNV-ren botuak, PNV-ren jarrera, besteen jarrera, eta PSOE-koen jarrera ere, bai. Errenterin da horretzuten utzi, atxeberik sortzen. Bueno, esan nahi dizut, nik denbora asko zautu ditu jende hauek, eta Rubalcaba ere, bai. Eta jende hauek nik ez dute zer espero. Orduan zer da ikuspuntua abertzaletik egin behar dena? Zein da bidea edo zer egingo zendukezuk? Nik hori garbi daukat eta esan ere askotan esan dut. Nik uste dut batasuna, ni ez naiz batasunaren aldekoa. Gauzak diferente pentsatzen dire eta pentsatu behar dire eta egokia da. Baina bai, danok abertzale, geure buru abertzaletan daukagunak, 2 edo 3 puntu alkarrekin hartuta, hor baitanok batera egin beharko genduke. Eta ni esate baterako, nik uste, Euskal Estatu bat sortzeko, behar dela abertzale guztian batasun bat puntu horietan. Hori hola badago, aterako genduke, baina hori bestiak ikusten dute. Orduan, partiduen lege atera duten bezala, aterako dute beste lege bat ikusten badute gauza arriskoan dagoela. Ona izango litzateke Euskal Estatu bat sortzea? Etzat bai, tenean PNV egiten du, baita ere pragmatikoa izan da, baina baita ere PNV Sabino Aranak sortu zuen. Baina bai, Xabier, baina zu garai baten esan zen duen independentzia azak landatzea juteko besteik etzala izango. Etzan nola izan, ze esan zen duen? Hori eskubiko batek esan zuen, da gero korreoak niri ezarri ziren, eta gizergetik. Orduan korreo nola askoz gehiago irakurtzen duten, hor gelditu zen. Zeuk ere, korreo esan dakoak izabiltzu. Nik ez dut, behin errako aztakerik izan. Baina, bueno, horlako gauza asko esaten dira, ez da? Eta, ez dakit, nun gauden, baina... Euskal Estatuaren. Zain Aranak egin zuen estatu baten proiektu osoa. Atea zuen ikurrin bat, atea zuen armarri bat, atea zuen kantu bat, ereserkia. Atea zituen izenak. Aldatu zuen Euskal Herria soziologikoa salako, pentsatzen zuelako, eta guztiari politikoa zera baten bateatik, zeino baten bateatik, atea zuen Euskadi izena. Euskadi izena atzea. Behin berak eta asmatu zuen horretarako. Dudari gabe, Sabino, zijoan, Eusko Estadu bat sortzera. Hori, bueno, baina lehenago ere, bai, larramendi irakurtzen badazu ikusiko, ez ze gauza zaten dituen. Baina, Sabino izan zan lehenengo, ez bakarrik teoria baizikan, praxisen sartu zana. Sortu zuen alderdi bat, azken batean, tresna bat bezala bere pentsamentuak aurrera emateko, praktikara. Horren gaitikan, lehentzat garbi dago, PNV jaio zela Euskal Estatu bat sortzeko. Baina ez du lortu. Claro, beste, 50 urte baino gehiago diktadurapean egon gera. Horrek zer egin du, alde batetik danok hankapean mantendu, eta bitartean, kanpotik jendia etorri, beste modu batera pentsatzen dutenak, eta gauzak haulago jarri, baina hori, hola dago, nik gainen ziur nago, batian, nik ez da seguro askori ikusiko. Baina, oainko gazteak, bai. Ikusiko dute? Ikusiko dute. Eta Katalunian ere, bai. Horren kontra joterik ez dago, luzeroan. Arnaldo Otegi aipatu didazu lehen, tarteka, eta orain dela gutxi bere aldeko askatasunaren plataformak deituta Elgoi barraldean ibili zara. Bai. Zergatik ez dago Arnaldo Otegi kalean? Nik ez dakit, baina hori ere Rubalcabaren jokoa da. Nik ez daukat Rubalcabakin fijazio bat, baina ikusten dut lehen Maior Orejak Aznarren politika ematen zuen bezala, Euskadi begira, gaur ematen du Pere Rubalcabak. Eta Pere Rubalcabaren
helburuak momentu bakoitzean ez dira, erresak jakiten zerren bila da, bila, no izate baterako, ikusten duzu, kolpetik hasi dire etako jendeak atxilotzen. Pero, jendeak ez dakit dakien, la policía francesa. Han ibiltzen da Guardia Zibila, eta Guardia Zibila ehunka batzuek daude Frantzian, no? Ibiltzen dira pistan atzetika. Eta Guardia Zibilak, Madriko gobernu gara bitartez, esaten duenean, benga, harrapatu horiek, joaten dira harrapatzen dituzte. Baina pistak eta hori dana Guardia Zibilak egiten du Frantzian. Eta erabakia eta detentzioa ere bai. Aurretik ateatzen dira jendarmeak, Frantziko estaduak ezin du ontzat hartu, kanpoko polizi batek atxiloketak eta egitea, baina egiten Guardia Zibilak egiten du. Beha dauka informazioa. Eta, bueno, gauza isilik daude eta golpetikan pun hemen, bestiak han. Hori ez da normala. Gero esaten dizue, hor, komando honen buru danak parte hartu dula MS-6 ekintzatan. Hori ezin daik ezin iztu. Eta gero torturarik ez da gola. Baina tortura ematen dute gaur eta biher. Baina behin, eta hori hola izan da urte askotan. Orduan hor buru bat dago, gauzak noiz eta nola egin behar diren, eta bat beste arazo politikoekin lotuta. Plan bat dago. Eta guk erabakarrik rezeptorea. Baina ikusten dugu, beste ikusten dugu, eta gaine haiek esaten dutena, horren atzetik egon behar dugu, ez da politikamente korrekto. Baina ez dire gauzak, nik ditu sinisten. Gero esaten dizu gainera Rubalcabak, zuek, oiei sinistuko dizu eta iri sinistuko diago? Nik ez, behintzat hitz bat ere, ez diot sinisten, sautzen detalako. Arzallus jauna, nola ikuste dituzu gauzak zure alderdian? Esaten dizut, lehenengo aldia izango da, datozen hauteskunde autonomikoetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskunde horiei aurre egin beharko die, boterean ez dagoela Jaurlaritzan. Horrek gauzak aldatzen ditu, gauzak zailduko ditu? Ez dut uste. Ez? Ez dut uste. Igual, errestu egiten ditu. Nik gauzak dauden bezala ikusten badezu sozialistak esate baterako eta Eusko Jaurlaritza eta nola dabiltzen ikusita ez dut uste boto asko irabaziko dutenik, ez beste hauteskundeetan ere. Horregaitik nik datosten hauteskundeak PNV-rentzat onak izango dire. Batzen Bizkaian da Gipuzkoan. Eta alaban sortu dute, edalako instilori Miñano eta oitanak Rubalcabaren movimentuak dira. Zera, hor dauden bi gizon diputazioan zaudenak nik zautzen ditut. Nik konfiantza oso dukatu ditza. Gauza ditan asko biltzen dira askotan. Batek gauzan duela, beste gauzan duela. Nik niretza sinistu zinekoa da, juez batek eta fiskal batek hainbeste denbora, sekreto del sumario, gorde, ez mobitu, usteltzen gauzak, eta hor diken zertzen behar du. Baina, bueno, gero beste aldetikan, ikusi duzu, Pepek egunero da, bile esaten, fiskalak eta fiskalia antikorrupzion, sozialista bat bada ez dutela eser egiten, eta gu bagera, lehengo hauteskundei begira, atera zuten Gipuzkoan. Eta orain Araban. Eta ez dakiz zergaitik ez duten atera Bizkaian, beste momentu baterako gordetakiko dute. Ateratzen dituzte, bere modura auta. Baina Gipuzkoan adibidez haziendako kasu hartan demostratu zan bazegoela iruzu. Bai, haizu. Baina badakizu zein izan ziren haziendako kontuan. Bravo anaiak. Eta hori nor ziren, da hori inoiztu galdetzen. Orduan PNV-ek ez dezu uste inolako harremanik ikuture ez zuela egin inunik inora arazura. Beste kontu bat, ez dezu uste edozein kasutan eta zure alderdiak gauzak zailak izango ezpaditu ere dagoeneko ezagutu beharko gendukela zein izango dan Eusko Alderdi Jeltzalearen lehendakaritarako hautagaia? Nik uste dut hori ez dutela erabakiko hauteskunde hau pasatu arte. Municipalak eta foralak dira, eta gero hasiko dire kontu horrekin. Askoen ahotan badude izenak, ez da? Baina horrek ez da asko balio. Izenak botatzen dituen askotan bere favorez botatzen ditu, edo batzuek arekin gora ingo dutenak botatzen dute badakitelako, hori ateatzen bada beak gora ingo dutela. Hor gauza asko izaten dira. Ze komplikatuak zeaten politikoak, ez?
Oze komplikatu dan politika. Eta bankeruak eta interesa daukan danak. Eta hemen azken batean zuk politikoak poderen atzetik da bere ofizioa. Eta gaina eske poderik espaduka ez tezare ingo. Baina itxutzen du podereak. Itxutu ere egiten du. Izutu? Itxutu. Itxutu, home, klaro. Eta beste gauza asko, ze uste dezu, hor dauden politikan dauden jendeak danak zuzenak direla, nik oso ondo zautzen den politika. Hor dauden miseriak edo bai. Eta egia esaten dizut gaurka denboratan gauza hona, baina miseri gehiago daude politika. Aizu, lehentxago esan didazu elkarrizketan hasi baino lehenago politikari bezala hitz egiten dugula beti zurekin, baina 30 urte pasatan zu unibertsitateko irakaslea izan zerela, eta hori ere azpimarratu nahiko zenukela. Bai, aizu, nire benen bokazioa izan zen erakustea. Irakasle izatea, zeran, unibertsitatean. Gustatu egiten zitzaidan. Gaina politika eta histori politikoa eta ematen dituen gai bezala, eta oso interesantea dira. Eta egon naiz ni Madriden lehenengo hango fakultatean, zentralan, eta gero hemen Sarrikon da Deuston, 33 urte bai, bata besten atzetik, klasea ematen. Eta azkeneko hemen Deuston euskeraz. Hor neukanik lagun bat orko errektoria sana eta eskaini zidan, Inglaterran neola, eskaini zidan, nire klaseak eman nahi nituen, da zan, nire ez dira klaseak eman euskeraz. Bueno, baina, galdetu nire azkenian, nik espadet hori hartzen. Esaldeko beste inor klaseak ematek moduko, eta ez. Hora, nik espadet hartzen, etzeo klaseak euskeraz. Eta ez, da zertu noan, horregatik. Zemuz bizizera politikatik lehenengo mailatik alden duta? Ba, ni... Faltan botatzen duzu? Faltan? Bai. Ez, gogorra da. Gogorra da. Niretzat oso gogorra izan zen. Eta da oraindik. Eta... Zergatik esaten duzu dala oraindik? Horren ondoriak gainean ematen ditu batek. Honekin, besteekin da bestearekin. Eta nik gehien sufritu dutena izan da batez semeak egin. Semeak, balik, eleku batean edo bestea, hartzailu zen semeak, eta batek on egin, baina kaltere bai. Eta horrek ematen du alako gauza bat. Eta etxean gutxi egotea, eta gauza horiek dira oso ofizioan dauden txarrenak. Baina gero, jendearen esamesak, jendea oso gogorra da hitz egiten, da oso hitz egiten dugu. Eta beste alderdiak danak gaizki hitz egingo dute zure buruz. Eta askotan zeureak ere bai. Horregaitikan, zu politikara basoa zerbait lortzeko, bide txarra da, diken asko sufrituko duzu. Eta joaten bazera ideal bat guk esate bat, Euskadi bat, estadua sortzen dugun, eta nola, eta ber. Orduan baita ere, azken batean luzea da, gogorra da, kontrako asko ditzen dituzu. Politika oso ofizio gogorra da. Nik gaur ez nuke hartuko, bide hori. Hartuko nuke lehengo ideale gaitikan, baina ikusita gero, ez dut uste berriz hartuko nuke. Arizera denbora hori pixka barrekuperatzen semeekin eta semeekin. Bai, nik oin ez daukat bizitzaren kontra eser. Ni ondo bizi naiz. Ondo egi. Eta, gero eta zarrago, ez da? Baina, ondo bizi naiz, nik. Hala eta guztiz, halako sama badugazu batzian lehengo denboratakoa. Xabier Arzalluz, esko eskertzen dizut, etorri izena, eta gurekin egon izena. Urrengur arte. Zuri.